Lehen filosofiak pertsonen ongizate emozionala eta sentsoriala sustatzen du. Ingurune seguruan eta lasaian zentzumenentzako esperientzia atseginak eskaintzen ditu. Ikasleak erlaxatzeko, esploratzeko eta konektatzeko aukera izan dezan. Snauselen filosofia Herbehereetan 1980ko hamarkadan sortu zen. Izena bi hitz nederlanderatik dator. Snoffelen, esploratzea, eta doazelen, erlaxatzea. Bi kontzeptu horiek elkartuta esperientzia sentsoriala, lasaia eta atsegina adierazten dute. Snauselen gela estimulazio sentsorialerako diseinatutako espazio berezia da. Argi leunak, musika lasaia eta ukipen materialak erabiltzen dira giro, atsegina eta segurua sortzeko. Snauselen saioak malguak eta pertsonalizatuak izaten dira. Ikasleen edo erabiltzaileen beharretara egokitzen dira, eta normalean 20 eta 40 minutu artean irauten dute. Helduaren rola gidatzea baino gehiago da. Laguntzea, behatzea eta giro segurua bermatzea. Snauselen gelaren helburu nagusiak 3 dira. Lasaitasuna sustatzea, zentzumenak estimulatzea eta komunikazioa eta harremanak indartzea. Snauselen filosofiak onura ugari ditu. Besteak beste, lasaitasuna eta segurtasun emozionala handitzen ditu, arreta eta konzentrazioa hobetzen ditu, eta komunikazioa sustatzen du. Snauselen gela ez da soilik espazio bat. Ikasleen ongizatea, emozioak eta zentzumenak zaintzen laguntzen duen tresna da. Metodo honek hezkuntza inklusiboa eta banakakoa lantzen du.